Arratsaldeon eta ongi etorri ekaineko ohiko pleno honetara. Ontxe bozerameekin komentatzen da moduan eta Esterrekin komentatzen da moduan, gaur kargu hartza badaukagu, baina ordena gaizerrendan bidaldian gaizerrendatik aldatu eta lehenengo puntu moduan aurreko aktaren onarpena ingo dugu eta ondoren pasako ginake, zinegotzi behar izaren kargu hartzera, bala. Xabi, nahi baldin mozu, aurra mesedez. Bai, atzaldeon, jake partaide etzan izen, logikoa da, lehenko bilkuran zinetenak lehenik aurreko akta onartzia, izango litzake, 2006ko maiatzaren 18. Zerbait esatekoik, hau batez onartua, eta oin bai daukegu hemen gurekin, badaki usteanak, Mikel Etekuko intzisola, uko horri hauteskunde batzar zentralera jakinerazi genula, egia ez da gutuna jaso deu, eman genion, Esterri, behorri, eta ordun gaur beraz, Ester Ortiz de Zarate Carrillo Anderiek aurkeztu ditu toki araudien oinarrian 7/1908 legian 75.7 artikuluak aipatzen duen aitorpenak, eta ordun, oin dagokizu, zine edo promes egiten duzu Bergarako udaleko zinegotzi kargua eta haren bete beharrak indarren daun araudiak zehaztu bezala lehiaki beteko dituzula? Bai. Zinegotzi kargua hartutzat emango eta inkorporatu altzea osoko bilkurara, zeure jarlekoa. Mesedez. Jakinak gazpenik ez, beste barik Esterri ongi etortza emotia, lehen behetxe honetan egondakoa za, orduan barruko entresi joak esotzi zuzu, zake ongi etorri berriz udalera. Bale. Ez dut ondo entzun, alkatin jakinerazpenetaz ez da? Bale. Laugarren puntuen, 2008ko kontu orokorran onarpena ator, baki uste, likidazioen onartu ziren Mispibalde egoitza euskaltegie eta udalaren likidazioen ondoren kontu orokorra prestatu behar izateala, kontuan batzorde berezitik hasierako onarpena emanda
pasa zen, erakusketan egon da, 15 lan egunez, ez da alegaziorik jaso, beraz, batzordetik pasa ondoren, irizpenarekin, osoko bilkurari uni daukio, behin betiko onarpena ematea. Eta hortaz ez esateko baldin badu, bozketa egingo genuke. Alde, kontra, abstentzioa, gehiengoz onartua. Jarraian, berri mate bat datorkigu, udalaren aurrekontuaren 8. kreditu aldaketaren berri matea, transferentzi bidezkoa, kasu honetan alkate dekretuz onartu izan da hau, eta erantzuten dio partida batzutatik beste batzutara egokitzea transferentzi bidez, 31.909,3 eurokoa, partida ezberdinetatik, partida ezberdineta hor dituzuenak espedientean. Bestetik, 6. gai zerrendako puntun, lurralde batzordeko irizpenaz dator, hau ere martxoko plenoan pasa genuen, hasierako onarpena eman eta erakusketan egon behar izan delako, hau dagokio soberako lursail bat kalifikazio juridikoa aldatzien ingurun, igogailu bat jartzeko martoko 12. zean, jabeguen, eta erabaki proposamenien lehenengo onartu beharko genuke, banatutako 13,45 metro karratuko eremua soberako lurzatia aitortzea eta ondorioz lurzatiaren kalifikazio juridikoa aldatzeko espedienteari behin betiko onarpena ematea, jabari publikoko ondasun izatetik, ondasun izatera pasatzeko. Bigarrenik, martoko 12 jabe komunitateari aurreko puntuan aipatutako 13,45 metro karratuko lurzatia eskualdatzea 849,47 eurotan, eskualdatzen den lurzatiaren deskribapen aurrengoa izango da, eta espedientin dituzua, erderazko hitzak dia eta. Hirugarrenik, eskualdatze honek sortu dituen gastu guztiek martoko 12ko jabe komunitateak ordaindu beharko ditu. Laugarrenik, alkate lehendakariari aipatutako eskualdatzearen inguruan sortzen diren dokumentu guztiak sinatzeko ahalmena ematea. Eta bosgarrenik, erabakia jakinaraztea, martoko 12ko jabe komunitateen izenean dagoen ordezkariari. Eta baita ere, 6. kontu hartzailea atziti. Besterik gabe, bozkatuko genuke, alde, aho batez onartua. Ondoren 7. puntuen, dator 2018 urtien ur zerbitzuko langileek egindako dedikazioa berrikusteko eskaeraren onarpenan inguruko gaixe. Baki uste nola udalen lanpostun balorazioak eta ondik gene atzera eraginek horren ingurukuk datozela. Eta bazegola itxurionez eskaera bat, batzordeko irizpenak dator hau ere, antolaketa batzordetik. Eta hemen onartu beharreko izango litzake, lehena, 2018 urtien ur zerbitzuko langileek egindako dedikazio berrikusteko eskaera onartzea, eta 2018ko urtarrilaren 2tik, eta 2023ko abenduraren 31 arte dedikazioagatik ordaindu beharreko soldataren 7,5%koa izatea aitortzea. Bigarrena, eragiten dioten langileen ordaintzariaren egokitzapenak eta atzera eraginak egin den balorazio orokorraren menpe egon diren beste lanpostu batzuen balorazioekin jokatu den moduan, eskaera egin zutenetik atzera eraginak aplikatzea jasotako soldataren 5%tik 7,5% arteko aldia. Hirugarrena, erabakia jakinaraztea kontu hartzaileari, ur zerbitzoko langilei eta pertsonal saileri. Orduan, horrekin, bozketa joango gineke, alde, aho batez onartua. Eta 8. puntun, dator ekainak 28ko LGTBIQ+ arrotasunaren eta sexu askapenaren nazioartegunaren inguruko adierazpenaren onarpena, udal talde adostutakoa, eta alkatiei mausotitza. Hemen aipatzea, bozeramaileen artean adostutako testua, eta egian 28an atzoko fetxaz publikautako dela, baina berrestia eta irakurringo dugu bozeramaileen artean adostutako testua. Ekainak 28, LGTBIQ+
LGTBIQ+, arrotasunaren eta sexu askapenaren nazioarteko eguna. Ekainaren 28 memoria, aldarrikapen eta ospakizunetarako eguna da. Gaur, LGTBIQ+ pertsonen eskubideen alde egindako borroka aitortzen dugu eta gure gizartea bidezkoagoa, askeagoa eta anitzagoa izan dadin urteetan zehar lanean aritu diren pertsona eta kolektibo guztiak aitortza egiten diegu. Hala ere, eraso LGTBI+ fobikoen datuak gora doaz. Armairuak presente jarraitzen du gure bizitzako arlo askotan, eta diskurso patologizatzaileak ugaritzen ari dira. Gorroto diskursoak, estigmatizazioa eta lortutako eskubideak zalantzan jartzen dituzten jarrerak berriro ere indarra hartzen ari dira. Ondorioz, gure bizitzak arriskuan daude. Sexu orientazioagatik, genero identitateagatik edo genero adierazpenagatik gertatzen diren erasoek eta indarkeriak presente jarraitzen duten honetan, antolatzen eta borrokatzen jarraitzea ezinbestekoa dugu. Lortutako eskubideetan atzera pausorik ez egoteko eta lorpenetan aurrera egiten jarraitzeko. Eraso horiek ez dira gertakari isolatuak, bazterkeria normalizatzen duten diskurtso eta egitura sozialen ondorio dira. Era berean, ezinbestekoa da begirada intersekzionala izatea. Diskriminazioak ez du modu bakarrean eragiten, eta ez die pertsona guzti berdin eragiten. Gurutzatzen gaituzten faktoreak askotarikoa dira. Sexu orientazioa, genero identitatea edo gorputzak beste egoera batzuekin uztartzen dira sarri. Arrazakiriarekin, pobreziarekin, etxerik ez izatearekin, haurtzaroarekin, aniztasun funtzionalarekin, gaixotasun psikikoekin edo bestelako bazterketa egoerarekin. Horrek esan nahi du, ez dela gauza bera LGTBIQ+ pertsona izatea laguntza sare bat, egonkortasun ekonomikoa edo aitortza soziala izan da, edo prekaritatean, bakardadean edo diskriminazio anitzen erdian bizitzea. Euskal Herrian ere bizi dira LGTBIQ+ pertsonak zaurgarritasun, desberdintasun edo ikusezintasun egoeretan. Besteak beste, egoera administratibo irregularrean dauden migratuak, kale egoeran bizi diren pertsonak, espazio heteronormatiboetan bizi diren adinekoak edo aniztasun psikikoa duten gazte LGTBIQ+ak. Pertsona batzuek zailtasun handiagoa dituzte enplegua eskuratzeko, etxebizitza bat lortzeko edo osasun arreta jasotzeko. Beste askok ez dute espazio segururik aurkitzen, edo ezin dute beren identitatea lasaitasunez bizi espazio publikoan. Horregatik, harrotasunez hitz egiten dugunean, eskubidez ere ari gara. Eta pertsona guztientzako bizi baldintza duinez. Inork eskutatu beharrik izango ez duen gizarte eraikitzaz ari gara. Inork bere burua justifikatu edo beldurrez bizi beharrik izango ez duen gizartea. Udal honek konpromisoa berresten du aniztasuna, berdintasuna eta askatasuna defendatuko dituzten politika publikoak sustatzeko. Horretarako, beharrezkoa da ikuspegi feminista eta intersekzionala txertatzea udal jardunean, diskriminazio egoerak identifikatzea eta desberdintasunak murrizteko neurri eraginkorrak garatzea. Horregatik guztiagatik, ekainaren 28 honetan, berriro aldarrikatzen dugu aniztasun ez dela onartu beharreko salbuespen bat. Eta berresten dugu pertsona guztiek beren sexu orientazioa, genero identitatea edo genero adierazpena edozein dela ere, duintasunez, askatasunez eta beldurri gabe bizitzeko duten eskubidea. Honetaz gain, dei egiten dugu, ekainaren 28-aren bueltan antolatu diren ekimen eta mobilizazioetan parte hartzera. Esandako moduan, bozeramaileen batzordean onartu eta atzo publikautakoa, baina gaur bozka bidez berretsi biako inukiena. Bozkatuko genuke orduan, alde, aho batez onartua. Eskaera eta galderaik. Beste barik, bukatutzat emongo dugu ekaineko ohiko plenoa. Mila esker. Pleno bukatzen emoten dugu, oin bihargintzako aingo dugu zita bat ema bihargintzako administrazioen kontxioa. Bueno, bertan da. Publikoa, goien abarik. Publikoa,